digu, berriz ere historia. Arriskua zabaldu du gure gizarteria. Egoerak galde egiten ditu ahalegin handiak. Mila esker baserritar, jostun eta dendariak. Maisu maestra erizain, ta farmazialariak. Zaindu dituzuelako herriak eta hiriak. Elkartasuna piztu du larraunen itxialdiak. Eta herri bat josi du. Auzolanaren ariak. Egun bat, bi, hiru. Gure mugimenduak mugatuta daude. Desioak, ametsak, irudimena ez. Denok talde bat gara. Elkarrekin aurrera aterako gara. Liburuetan agertzen ez dena galdu ezin diren tren bakarrak erlojure gabeko bidai honetan norabide berriak buru Elkarrekin hartuko dugu! Toda crisis tiene una solución, una fecha de vencimiento y un aprendizaje nuevo. ¡Ánimo! ¡Opa, Raúl! Kantu sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Txarren agin, onena, aterako, diogu. Frontean eizterirekita gotea espero dut. Zurietan egunero aukera berriak idatzi nahi nuke nire liburua historioak lehenengo pertsonan erraztasunak bide erosoak eramaten bazaitu zeinora ireki ateak helburu berriak nora bide berriak buruan gelditu Laster ikusiko gara kalean. Harremanak euskaraz, online euskaraz. Birusak ez gaitu mututuko. Betiko martxara hueltatzeko irrikitan daude. Eutxi goiari. Momentu zai hauetan ingurukoak zaindu animo zaindu eta eutxi goiari geratu etxeare eutxi goiari egoera zai honetan besarkada den hori animo animo gortuko dugu eutxi aurre pasako data eutxi zuentzat tango aldaket dut jo animo eta denen artean lortuko dugu. Zaindu eta eutxe goian. Egun bat gehiago, egun bat gutxiago. Hau pago, musu bat denontzat. Elkartzen du behar da eta denen artean lortuko dugu. Eskolan jarrita dugun bezaula, pausoka pausoka, bagoaz aurrera, eta poliki poliki lortuko dugu guztion artean. Agur! Oaintxe behiek bezela gaila, iguluko iskin baten.
Eutsi bururi eta ez utzi, aparte egi joatea.